Aupa jende, aupa katakrakeko jende ona ere. Bueno, nik Aiali Miner naiz, eta bideo hau egiteko eskatu diazuen momentuan, harrapatzen nauzue bizitzako momentu oso berezi batean, zehazki mudantza baten erdian. Zerbait izaten dut hau, ikusetzak ezuelako hemen azpian, eta hemen alboan daukadan kaja sorta hau, dena liburuz beteta eta geratzen zaidana hor. Eta beti esaten da, mudantza batean gogorrena izaten dela liburuen kajak mugitzea. Eta kaso pisu fisikoari dagokionez hala da. Baina egia da baita ere, azkeneko urteetako radiografia bat egiteko ere balio dula, ez? Ni ala xibili naiz kajak egiten, eta konturatu naiz kaja horietan, katakraken erositako, edo bertatik oparitutako, edo beraiek itzulitako, edo ekarritako liburetatik asko zeudela, ez? Honek ere ematen dizu radiografia bat ikusteko zein garrantzia hartzen duten zure bizitzan eta zure garapen literario eta barrean hainbat espazio. Eta katakrak lekuietako bat da. Zergaitik diot hau. Momentu honetan ere, beste hainbat espazio bezala, katakrakek gure laguntza behar du, gogor kolpatu du krisi honek, eta aukera desberdina dituzu besteak beste bazkide egitekoa. Ni ba naiz. Ez pentsatu bakarrik liburu denda bezala, katakrakek funtzio asko betetzen ditu, argitaletxe bezala, espazio bat bezala Iruñerrian, eta uste dut denoi dagokigula, aldu neurrian beste aukera asko dituzu, eta seguraski gero gozatuko duzun zerbait da. Beraz, eutxi katakrakeko jendea eta animatu zaitezte. Agur! Abre la boca y solo suena un crack. Abre la boca y solo suena un crack.